Gradu bukarako lana Oñatiko Magnet enpresan ari naiz egiten. Magnetek web plataformak egiten ditu eta enpresa nahiko txikia den arren, 10 bat langile edo izango gara, oso proiektu interesgarriak egiten ditugu punta-puntako teknologia erabiliz. Magneten azken urte hauetan garatu da Hydrogen izeneko plataforma bat, eta plataforma hori da gaur egungo proiektu guztien oinarria, baina proiektu bizia da etengabeko garapena behar duena. Orduan nik garapen horretan parte hartu behar du, gradu amaierako lanean, 3 alorretan. Alde batetik, plataformak bera dituen gabeziak eta hobetzeguneak identifikatuta lantzea. Bestetik, plataforma modularra da, piezaz osatuta dago, eta orduan dabe pieza batzuk berritu egin beharko ditudanak eta beste batzuk zerotik egin. Eta azkenik, ere izan dut aukera, plataforma hori erabiltzen duten proiektu errealetan parte hartzekoa. Eta hor, proiektu bakoitzak baditu bere berezitasunak eta erronkak. Klase teorikoak oso garrantzitsuak eta ezinbestekoak iruditzen bazizkit ere, uste dut horretan bakarrik geratzea hankamotz geratzea izango litzatekela. Horregatik oso garrantzitsua iruditzen zait, segileko bakoitzan bukaeran egiten ditugun PBL proiektuak, eta gradu amaierako lanari ematen zaion garrantzia. Azkenean bietan proiektu edo arazo errealei egiten diegu aurre, eta gainera gradu amaierako lanean benetako bezero batekin egiten dugu lan. Orduan hori uste dut oso onuragarria dela. Gradu amaierako lana enpresan egitea oso aberasgarria iruditzen zait, horrek ematen dizulako aukera gauza berri pila bat ikasi eta ikusteko. Azken finean, normala den bezala, unibertsitatean ikasten ditugu teknologia konkretu batzuk, metodologia batzuk, baina enpresara zoazenean baliteke desberdinak izatea, edo nire kasuan behintzat hala izan da. Azkenean, oinarriak eta kontzeptuak bietan berdina dira, baina gauza asko daude aldatzen direnak. Orduan hori iruditzen zait oso erronka polita. Eta gainera horretaz gain ematen dizu aukera beste jende batzuekin lan egiteko eta elkarrekin proiektuak aurrera ateratzeko.